Pues nada, bueno, bere nik presentatuko dudana izango da Lamotten grabatua eta nun sortzen da eta zergatik sortzen da. Orduan, lehengo usia da Suzko armak eta armerizia nondik datorren. Euskal Herrian agertu ziren lehengo Suzko armak 1920. Urtean. Eta ja, generazio bat, ostien, belonaldi bat ostien, ja, deo barruan, ja, zizien teknologia hori horretaz jabetzen eta armak sortzen. Eta ja, agiriak agertzen dira, jaz, berandu xa oso, Aluze, Eibar, Elgoibar, etc. Eta ja, 16. Mendian, ja, arma, lengo arma, Suzko arma haiek, ziela bombardak eta ziek hainoiak, ja, laga sortzen albo batera, edo gero zeo egiteko, behintzat, urte, mende batzutara, eta zentratu ziren arma, Suzko arma botzetan. Pistolak, karabinak, fusilak, eskopetak, mosketiak, etc. Laren urte iron zuen egoera honek, baina egoera honek hiru hanka zituen, hiru oinarri zituen. Lehenena, edozein enpresa modutan alde komerziala. Saltu behar zen, eta armagile gehienek saltzen zuten, erregiri saltzen zioten bere armak. Eta biltegiak, reales fabrikas edo erretlantegiak, esaten zizkien, ba, biltegia ziren zua luzen. Hemen di pasatzen zen dana, pediduak, eskaerak ona llegatzen ziren, Zoraluzera, armak hemen montatzen ziren eta hemen dikan bidatzen ziren. Erabakiak hartzen ziren Zoraluzen, eta herriko barne produktu gordina altu bazaren. Azkenian, historia honepe baduka bere alde ekonomikoa. Gero, bigarrengo hanka da teknologia, produktu teknologia. Batez bat ziren bi teknologia importantiak irurun urte hauetan. Bat esan kanioi barrenatuna, eta bestia esan jabe de txispa edo zuarri giltza. Ziren oso teknologia honak oso ondo funtzionatzen ziela, irurun urte iron zuten, baina fabrikatzeko behar zuten teknologia horiek langile espezializatuak, eta zaila ziren kopiatzeko. Beraz, zan, bendaja kompetitiba importante bat, eta soldat handixak inguruan. Eta hirugarren puntua, zan produzioa, zan prozeso teknologiak. Laburra biotan zegoen banatu eta prozeso guztia, horra gartzen dira, kainogileak, txisperuak, aparejeruak eta kutsagileak. Eta modu honetan produzio oso, produzio altuak lortzen ziren. Arrasaten, hasi eta Durango, Eibar, Elgoibar, Zezanikez, Ingur, Ehermua, danetan ziren talierrak, baina Zoraluzen biltzen ziren talier finienak, kainugiliak eta bestiak giltzagiliak, finienak eta soldatatuna zituztenak. Honek hirugalka honekin sortu zen herri honetan abestasuna hirurehun urtetan. Baina hauek ezien bere Zoraluze datorri, honek Zoraluzetar batzuk gogor eta ondo egin zuten lan aurretik ba, Zoraluzen lana sortzeko eta lana mantentzeko hirurehun urtetan. Hor, Zoraluze kooperatibak esaten duen modutan, etorkizunak jatorri badauka. Eta jatorri hori sortu zuten. Eta gero berriro ere Zoraluzen sortu izan da. Sistema honek iraun zuen hirurehun urte, eta ja, 18. Mendian zegoen bere onenian, pilpilian zegoen. Orduen, bertan lan egiten zuen Flandestar batek, Josef Florencio Lamotek, egin zuen grabatu bat, hor daka zuenan, Madrilen, 1716. Eta hor jasotzen da loraldi guzti hau. Eta igaz, ikarrak esan duen modutan, Pedro Ortundok, Erribarko makina erramintako museo zuzendaria dana, dosa nahia jubilatzeko tanda, liburu egin zuen, oin presentatzen ari garena. Zer dago grabatu horretan, gauz asko daude, goiko aldian, lehen esan dago, eskaintzea zeni bezeroei erregia eta gerra ministrua, jonde erranda. Berago, azalpen orokorrak. Hasi Gipuzkoa, segi Zoraluze eta erdian fabrikak nolakoa ziren zehozak egin zituzten. Beherago, ezker eskuma, almazena, biltegia, karma biltegia daude. Erdian, dago, Zoraluze inguruko mapa bat. Hau,
Nahi bat din badu, koloretan ikusi leke, hau oso abeiatik hartuta da, eta da oso aberatza eta oso polita, bertan agertzen dien herriak, zubiak, ibaiak, mendiak, die gaur egun egunek, izen guztiak ezaguna die, baina ikuspegi zehara diferentia, horrein dela berro urtetako, emerezi dau, debora pasatzia begiratzen zer da honen, mapa horretan. Mapa honen azpian, ja, grabatuan, zer dago? Zoruzeko ikuspegi orokorra. Koloretan gero ikusi leke, eta gauza herri asko aldatu da, baina gauza asko eta asko oraindikan bereiztu daitezke eta igoela die. Zubia, bueno, zubia zabala gura da, labadero gain, udaletxia, eliza, plaza zarra, beste gauza batzuk gertu die, beste gauza batzuk oraindik ez dira egin. Eta Lamotek hemen esaten du, eta Lamotek ezurretan esan ibili, zan, esan dira, bai, zora duze, oso herri alaita divertigarria omen dara. Zez, ez da gezurretan erik gero esan duzuen zeratikan. Segi mapakin. Azpian lau premioak. Detailota, zelan egiten zuten, nola jazten ziren, zen bat ziren, daile, produzioa detaile guztikin. Eta erdian, Lamoten argazkia, Lamot beraren argazkia. Bueno, oso bizkori, bini gara mapan, segatikan, bueno, ez da, denbora handidikan. Ha, bueno, ez dut esan dugu, ja, bukatzeko, serio, zala Lamot, esan gizurretan eta gehiagetan. Esan di baten esaten da mapan, Europako printzeek agindua eman dute, zoa luzen mapetan jartzeko. Eta 18. mendeko Europako mapa askotan 6-8 dozena bat izan leike, zoa luzea agertzen da. Esate baterako mapa horretan, Amsterdamen egin zen mapa horretan, 1720 baten urtien, Plasencia agertzen da. Osa, Lamot esan gezurretan, ebilita eurduan, Plasencia agertzen zen Europako mapatan. Inkluso, Portugaleko Mafra Monasteiko liburutegian bada mapamundi bat, osa mapamundi Amerika, Asia, eta bertan Plasencia agertzen da. Nei bat ikusko etorri, egun doko posa ematen du garek. Bueno, eta kontu honek eta askoz gixau, hor liburu honetan topa dezakezue, Lamoten grabatu bat, bost hizkuntzatan egotiaz gain, liburu ian erenditzia, grafikua, aberatza, harina eta divertigarria. Nei bat ikusko gero hartu bat, eta konprobatuko duzue, Pedro Arkondok egin da. Eskerrik asko, Pedro. Eta usan, armagintza tradizionalen edo loraldia, baina loraldi guztien dauke beste biharrengo fasia. Eta, bai, urrengo mendian, ja mende bukaeran zizan gainbera. Alde bat egin, frantzesak bi aldizatu ziren zoharu zen. Desegin zuten, zegoan sistema industrial guztia. Honetaz gain, estatuak trubian astudia zen, fabrika modernoa sortu zituen. Hemen Eibarren, Elgoibarren eta Zoaluzen behaz izien partikularra gremioi kompetentzia egiten. Inglesak asmatu zeben pistoi giltza, beste teknologia berri bat. Teknologia horrek euken, Zoaluzen dako euken desbentaja handi bat. Zan asko zenzilua fabrikatzia eta esan langile treberikan esan bihar. Eta ia sistema guztionek, 1800 eta 1905 urtean, bai, Real Fabrikak edo erret langileak eta bai sistema gremiala legez desagertu ziren. Eta honekin ematen du historia bukatu dela. Historia hau baina soa luzetarrak bazien urrengo loraldia prestatzen. Baina honetaz, ja Bitor Pazentziak kontako zu. Bai, mila esker Juan Carlos. Bueno, anekdota txiki bat jakin dizuen, lehen esan dako moduan, ba, grabatua benetan harri bitxi bat da. Zoritxarrez, gerra zibilen arte badirudi udal artxiboan aletako bat gordetzen zela, baina gerra ondoren ba, galdu eginda. Eskerrak oraindik ere mantentzen degula grabatuaren kopiak eta aukera eman digute, ba, bueno, liburua egiteko eta gero gaurko aurkezpena gauzatu ahal izateko.